Emeren SMS bat jaso dut laburdurek eta orduak zalatzen dutenez presaz idatzia lanetik. Esaten dit Janis Joplinen kanta bat entzuteko, maybe. Zertara eske hori, eme ez da bere egintzen eragina neurtzeko gauza, edo bai. Interneten bilatu dut bideoa. Janis oholtzan azaltzen da zuzeneko emanaldi batean. Abestiak kode baten kategoria hartu du bereala. Hemek maybe deitzen dit. Berak, asmatu zidan deitura hori, itz jokoa eginez neure, abizenaren eta ingelesezko aditzadoaren artean. Elkartu ginenetik, agian, akaso, behar badabat izan naiz. Hori zen hain nuen azieran. Geroago, menturaren menturan, otzapela iruditu zait probabilitate gradua. Ez dakit janizen ahots urratua beste aukera baten erreguz ari zaidan ala nirekin bizi izandakoak omenduz. Neuk ere abesti bat entzunaraziko diot emeri janizen beste edozein aniz aman txulofe do kolomi. Horiek ere badirudite niretzat eginak, antziolitikoak edo batzen loreak bezain beste. Paso ez, izilik kitxo. Osta-osta eutzi diot erantzuteko bulkadari. Maibe, maybe, maybe erreklamaziorik ez jartzeko alibi. Erdizka maitatutako meabe, utzari eusten dion zutabe. Oraindik ez dakizu tutunalaena itzaropena dela trampa santarrena?